Maria Jesus San Jose Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailburuak barkamen askatu die astearte honetan Monbarreko atentatuko biktimen familiei. San Josek 4 hamarkadetako absentzia instituzionalagatik eta isiltasun sozialagatik eskatu du barkamena Monbar hotela 1985, 40 urte Galen sarraski handienetik erakusketaren inaugurazioan Donostian. Justizia Sailburu ez ezik, PSE-ko beste 3 sailburu eta Eneko Andueza idazkari nagusia han izan dira. Era berean, San Josek Galek eginikoa defendatzen dituztenen hitzak gaitzestu nahi izan ditu eta erakusketak mina gutxieneko batean arindu besterik ez badu egingo, bide luze baten lehen pausoa dela baieztatu du. Justiziak Raimundo Elkanastero taldeko kideak absolbitu ditu astearte honetan, Lizarrako alkatearen inguruan kantaturikoagatik sorturiko aferan. Musikariek Biz de Alda abestia sortu zuten, 2024ko jai herrikoietan, txosnak lekuz aldatu eta peña bati festetan hartzen zuten espazioak kendu izana deitoratzeko. Epailaren arabera, esandakoak adierazpen askatasuneko eskubidearen pean kokatzen dira eta beraz, deliturik ez dagoela ebatzi du. Astearte honetan eman diote hasiera Baionan, espekulazioaren salaketa ekintza batek sorturiko aferaren auziari. Izan ere, 7 lagun epailaren aurrean jarri dituzte, 2024an Azparneko Puyo higiezinen agentzia okupatu zuten 50 herritarraietatik. Guztiek, aierran gauzaturiko espekulazio kasua deitoratzea zuten helburu, non etxesuria etxea 1,5 milioi euro baino gehiagora jarri zuten salgai, aurretik erosi baina 6 bider garestiago alegia. Gabon guztioi eta ongi etorri irailaren 30ko albistegira. Arabako kontzejuetako hauteskundeak azaroaren 23an egingo dira eta 3.000 herritar inguru daude deituta bozkatzera. Arabako Foru Aldundiak iragarri duenez, dagoeneko irekita dago hautagaitzak aurkezteko epea. Dagoeneko irekita dago Arabako kontzejuetako hauteskundeetan hautagaitzak aurkezteko epea. Arabako Foru Aldundiak iragarritakoaren arabera, azaroaren 23an egingo dira, eta guztira 3.000 herritar inguru daude deituta bozkatzera. Era berean jakinarazi dute hautagaitzak banakakoak izango direla, eta urriaren 21 baino lehen aurkeztu beharko direla. Hautagaitzarik aurkezten ez den kasuetan, botoa emateko orria hutsik egongo da, eta beraz hautesleek idatzi beharko dituzte herritarren izenak. Hauteskunde hauek 4 urtean behin egiten dira, 1984an onartu zen foru arauaren arabera. Gaur egun 2 kontzeju eredu nagusi bereizten dira. Batetik, kontzeju irekia, honetan auzo batzarra, lehendakaritza eta administrazio batzarra dira organo nagusiak. Bestetik, kontzeju itxian, lehendakaritza eta administrazio batzarra daude. Jala Nafarroak agerraldi egin du astearte honetan Iruñean, udazken palestinarra ekimena aurkezteko. Informazio gehiago dauka Irune Rejanok. Jala Nafarroak udazken palestinarra izena duen hainbat ekitaldi antolatu ditu datozen hilabetetarako. Palestinaren genozidioa salatzeko, hau okertu zenetik 2 urte beteko direnean. Urrian eta azaroan zehar bihartik aurrera manifestazioak, kirol ekitaldiak eta jardunaldi ezberdinak antolatu dituzte. Bihar irekiko dute Iruñan Cycling for Gaza ekimenarekin bat eginez. 3 egunetan Euskal Herrian zehar ibiliko diren diasporako palestinarren martxa izango dena. Beraz, dei egin diete herritar guztiei ekitaldi horietara parte hartzera. Jala Nafarroa plataformak udazken palestinarra aurkeztu du astearte honetan. Asteazken honetan hasiko da eta datozen 2 hilabetetan Nafarroako hainbat herritan izango da. Hitzaldiekin, elkarretaratzekin eta ekitaldi publikoekin, ekimenak Gazako indarkeriaren aurkako salaketa bizirik mantentzea eta gobernuak hitzetatik ekintzetara pasatzea eskatu du. Genozidioa bortitz horren aurrean, herritarren mobilizazioa funtsezkoa izaten ari da gure gobernuek nazioarteko zuzenbidea bete eta jardun dezaten. Eta Nafarroa punta-puntakoa izaten ari da duela 2 urtetik ona. Jende asko ateratzen baita kaletara. Ehunka ekitaldietan parte hartuz foru komunitate osoan zehar. Elkartasuna, aniztasuna eta salaketa irmoa erakutsiz gure begien aurrean egiten den genozidioaren aurrean. Jalatik, Nafarroako herritar guztiei euren inplikazioa eskertu baino ezin diego egin. Eta egingo ditugun ekintza ugarietan gurekin jarraitzeko eskatzen diegu.
Agerian, geratu baita kaletan daukagun boterea gure gobernuak presionatzeko eta hitzak ekintzen truke aldatzera behartzeko. Zikloari amaiera emateko nazioarteko jardunaldi bat egingo da Nupen azaroaren 26an eta manifestazio orokor bat 29an. Gobernuek Israelekin duten konplizitatea haustea eskatzeko. Plataformatik gogorarazi dute herritarren mobilizazioa etengabea izan dela Nafarroan, parte hartze zabalarekin kaleetan eta elkartasun eta irmotasun mezu batekin. Israel palestinar herritarrei egiten ari zaien genozidioaren aurrean. Udazken palestinarra lanarekin, jala Nafarroak Gazak bizi duen egoeraren aurrean indarrak areagotzeko eta beste alderaz begiratzeko deia egin du. Maderas de Llodio enpresako langileek ohartarazi dute enplegu erregulazioak 39 kaleratze ekarriko dituela eta ekoizpenaren 40% kanpora eramango dutela. Instituzioei neurriak hartzeko eskatu diete eta mobilizazioak deitu dituzte urriaren 1 eta 2. Maderas de Llodio enpresako langileek Aiaraldeako industriaren etorkizunarekiko kezka adierazi dute astelehen honetan egindako prentsaurrekoan. Batetik azaldu dute beharginak larrituta daudela, ez bakarrik Maderas de Llodio enpresan iragarritako kaleratzeengatik, baizik eta eskualde osoan emandakoengatik ere. Gogorarazi dute Laudioko enpresan enplegu erregulazioko espedientea aurrera eramanez gero, ekoizpenaren 40% eskualdetik kanpo eramango dutela, enpresaren etorkizuna benetako arriskuan jarriz. Ildo horretan, instituzioei eskatu diete behingoz Aiaraldeako etorkizunaren alde jartzeko eta Maderas de Llodion iragarritako kaleratzeak geldiarazteko. Bestetik 39 kaleratzeak ezagutarazi zirenetik, enpresarekin izandako bileretan aurkeztutako neurriak guztiz neurriz kanpokoak eta arbitrarioak direla ohartarazi dute. Nabarmendu dute enpresan ez dela inor soberan eta beraz urriaren 1 asteazkenean enpresaren Logroñoko bulegoetan elkarretaratzea deitu dute, deslokalizazioa salatzeko eta enplegua bermatuko duten alternatibak eskatzeko. Prentsaurrekoan instituzioen jarrera ere kritikatu dute. Azaldu dutenez, Eusko Jaurlaritza eta Arabako Foru Aldundia beste alde batera begira daude eta horren bestez urriaren 2 batzar nagusietan eta Eusko Legebiltzarrean agerraldia egingo dute. Amaitzeko, enpresa batzorde, erakunde, hezkuntza eta gizarte eragile desberdinek helarazitako elkartasuna eskertu dute eta bereziki eskualde osoak erakutsitako babesa azpimarratu dute. Koldo Almandozek zeruaoak lau ataleko euskal telesaia aurkeztu du Donostiako zinemaldiko saio ofizialean. Telesaiaz eta oro har euskal zinemaz hitz egiteko tartea izan dugu Almandozekin. Ikusi jarraian. Koldo Almandoz zuzendariak zeruaoak lau ataleko euskal telesaia aurkeztu Donostiako zinemaldian, saio ofizialeko emanaldi berezietan, Ondarraoak telesaieko pertsonaiak berreskuratu ditu thriller berria sortzeko, Almandozekin egoteko aukera izan dugu telesaia aurkeztu berritan. 5 urte kostatu zaigu, bigarren sekuela honetara iristea edo. Eta, errespetatu nahi izan duguna da, 5 urte horiek ere igaru direla pertsonaientzat. Ez genuen aurrekoaren jarripen egin nahi eta garai harretara jun, baizik eta, modu natural batean 5 urte igaro dira. Eta ezberdintasunak, nabarmenak dira. Aurreko hartan, herri txiki batetara, kanpotik datorren ertzaintza inspektore baten historia kontatzen zen, leku berri batetan arrotz sentitze horrek pelikula edo seri guztiak kutsatzen zuen. Kasu honetan guztiz kontrakoa da. Kasu honetan bagoaz, justo Nerea Garzia bizi den tokira eta bere ingurune edo kontekstura, Eta beste alde nabarmena da, lehendabiziko hartan bera ertzaintza inspektorea zen, bigarren honetan ertzaintzatik kanpo dago. Hondarruko gertakizunak direla eta ertzaintzatik kaleratu izan zen. Orduan jada ez dago legearen aldean, ja ez dauka violentziaren erabilpen legala egiteko aukerarik, ez da arama pistolarik. Orduan ikerketa eta thriller guztia edo historia guztia beste bide batetik garatu beharko du. Eta nik uste horrek ere interesgarri egiten duela, pertsonaia bera. Hilketa erritual batetik edo hasten da, emakume bat asaltzen da eraila,
eta psikopata baten kontua eta aipatzen hasten da, baina gero horri tiraka, hasten gara beste gauz batzuk ere deskubritzen, ez? Eta niri halako, telesail beltzetatik edo generotik beti interesatu izan zaidana da, nola hilketa batek edo delitu batek edo, ez? Nola eraman zaitzaken beste gauz batzutaz hitz egitea, gizarte gaiez hitz egitera edo beste asunto batzuetaz, eta ni honetan ere horretan saiatu naiz. Niri igual ez zait, nik uste jarraitzen dela eta ondo dago, ez, trama guztia, genero beltzaren klitxeak eta, baina niri pertsonaiek eramaten naute historien aurrera, ez, eta adibidez, Nereak eta Carmenek daukaten harreman hau, nola Carmenek nola bihurtzen dituen Nerearen seguridade guztiak inseguridade, eta horrek gehiago erakartzen dit, igual ikerketak baino, ez, bi horien arteko kombinazioak nik uste bideratzen duela, Zalako zerbait aurrera eramateko, finantzak eta prozeso zaila izaten da, denborak zailak izaten dira, agendak, bai telebistak, jende ezberdina batu behar da hau aurrera eramateko, eta orduan, ikusi beharko duguna da, hor interesa badagoen, eta hor interesa eta baliabideak badaude, ideiak badaude nondik nora jarraitzeko, ez? Nik uste personajeak, ez, Nagore Aranburuk gorpuzten duen personaje honek ematen duela, ez? Egoera ezberdinetan jartzeko eta bada personaje bat ere garapena izan dezakena, ez? Niri harrituta gustatu zaidan zerbait da ikustea hondarra hotik zerua okera Nagore bera, ez? Aktorea aldatu egin da ere, eta orduan aldaketa hori ere personajean ikusten dugu, ez? Igual ilunagoa da, zinikoagoa, baina bere, ez? Adikzioak, inseguridadeak hor denbora pasatze horrek geruzak gehitzen dizkio, eta etorkizun batean ere, nik uste hori landu beharreko zerbait litzatekeela. Aitor Bizkarrak irabazi du Bizkaiko Bertsolari Txapelketako lehen saioa 518 puntuta erdirekin. Zuzenean, Zeanuriko final aurrekora sailkatu da, urriaren 26an ospatuko dena. Hurrengo saioa, urriaren 4an Lekeition izango da, beste 6 bertsolarirekin lehian. Aitor Bizkarrak irabazi du Bizkaiko Bertsolari Txapelketako lehen saioa Urdulizen. Bizkaiko Bertsolari Txapelketaren lehenengo saioa irailaren 28an igande honetan ospatu da Urdulizko kulturetxean. Ekitaldiak arrakasta handia izan du eta sarrerak egun batzuk lehenago agortu ziren. 6 bertsolarik hartu dute parte saio honetan. Aitor Bizkarra, Garazi Navarro, Garikoitz Sarri Uarte, Izaro Bilbao, Koldo Gezuraga eta Mikel Letolazak. Aitor Bizkarra izan da garailea 518,5 punturekin eta zuzenean Zeanuriko final aurrekora sailkatu da, urriaren 26an ospatuko dena. Antolatzaileek eta epaimaikideek, Beñat Bidal eta Aino Arregi, Ander Arrien, Beñat Romero, Iñaki Aurrekoetxea, Marta Ortiz eta Miriam Juaristi buru zirela lehiak eta zorrotz eta arin egin zedin zaindu zuten. Eta Itziar Basterretxea aktez arduratu zen. Hurrengo saioa urriaren 4an izango da, Lekeition, beste 6 bertsolarirekin lehian. Antolatzaileen esanetan, lehen fase honetan emaitzak txapelketaren maila altuaren zantzu garbia dira, emozioz, bertsolarien ausardiaz eta publikoaren parte hartze aktiboaz beteriko giroarekin. Bertso tradizioarekiko konpromisoa berretsiz eta ikuslei kultura adierazpen honen une paregabeak eskainiz. Maider Arnaiz, Setemego haizeako teknikaria izan da gaurko elkarrizketatua. Hona hemen, gatazka armatuei eta berauen finantziazioari buruz kontatu diguna besteak beste. Gerrak eta gatazka armatuak hegoalde globalean ohiko egoerak dira. Badirudi, mendebaldeko herrialdeetatik haratago doan errealitatea dela, baina nork finantzatzen ditu gatazka hauek, nori eragiten diete eta nortzuk dira arduradunak. Guztioni buruz hitz egiteko, 11ako platoan daukagu gaurkoan, Maider Arnaiz, Setemego haizeako nazioarteko lankidetzako teknikaria. Arratsaldeon, mila esker eta ezagatik. Hasteko jendeak kokatzearren, konta iguzu zer den Setem edo Setemego haizea eta zertan datzan zuen egitekoa? Setemego haizea Euskal Autonomia Erkidegoan dagoen gobernuz kanpoko erakunde bat da,
Eta lan ildo nagusia da ekoizpen eta kontsumo eredu konbentzionalaren salaketa eta horren ordez beste eredu bat proposatzea, eredu kritiko, arduratsu eta feminista bat. Kontsumo eta ekoizpen eredu kritiko, arduratsu eta feminista. Eta munduko zein tokitan garatzen duzu zuen egitekoa? Hemen erkidegoan lan egiteaz gain, Latinoamerikako hainbat herrialdetan ere egiten dugu lan. Guatemalan, Chiapas, Mexikon, Ekuadorren, Kolonbian eta El Salvadorren ere bai. Hainbat ekimen eramaten dituzue aurrera, kontzientziazio lan aipatu duzun bezala besteak beste, eta bide horretan hitzaldi ziklo bat jarri berri duzue martxan, pasaden astean, banka armatua armagabetzen izenpean. Zer konta dizaguke zuenen inguruan? Gure lan egiteko modua edo bada, lehenbizi askotan ikertu egiten dugu egoera baten inguruko informazioa jaso ahal izateko, eta horrekin gero gure gizartean informazio hori sozializatu nahi dugu. Eta hori adibidez gizarteari zuzendutako jarduerekin edo jardueren bitartez egiten dugu. Eta zuk esan bezala aurreko astean ziklo hau hasi genuen, eta jarduera irekiak dira, edonor etor daiteke, eta hitzaldiak dira, tailerrak ere bai. Eta orduan, aurreko astean hasita, hurrengo 2 hilabeteetan zehar, hainbat ekintza egingo ditugu. Eta konkretuki, hainbat gai jorratuko ditugu banka armatuaren gai global horren barruan. Emakumeen rola aztertu genuen gatazka armatuetan, aurreko asteko ekintza hauetan, baina ziklo ekonomiko militarraren inguruan ere arituko gara, eta horrek emakumeen eta disidentzien gorputzetan dituen inpaktuetan sartuko gara, baita ingurumenean dauden inpaktuetan ere bai. Ondoren, alternatibak eta pixkat lantzeko, guk gizarte moduan zer egin dezakegun jorratu ahal izateko, tailer bat egingo dugu, desobedientzia zibila eta feminismoa pixkat lantzen dituen tailer baten bitartez, eta horren ostean ere banka armatuaren salaketa egingo dugu, hau da, banka konbentzionalak, industria militarra finantzatzen duen arazo hori salatu egingo dugu, eta horren ordez banka etikoaren aldeko apustua egingo dugu jardun hauetan. Aipatu duzu, esan bezala, pasaden astean landu duzuela, emakumeak gatazka armatuetan duten rola, hortan sakondu duzuela. Zeintzuk dira rol horiek? Hainbat daude, klasikoena edo normalean imaginarioan daukaguna biktimaren rola. Egia delako gatazka armatuetan, gerretan, indarkeria sexuala asko erabiltzen dela, tresna bat dela herrialde baten edo herri baten kontra egiteko. Baina ez da rol hori baino existitzen, badaude beste hainbat rol. Erresistentzia agente ere badira, berreraikitze agente ere badira. Izan ere azkenean emakumeok gizartean daukagun rola gatazka edo testuinguru hauetan ere azkenean errepikatu egiten da, emakumeok adibidez zaintzak egiten dituzte, baita gatazketan ere. Saretze hori bultzatzen dute, komunitatearen saretzea, zaintzea, eta berreraikitze prozesuetan ere rol handia daukate. Eta lako gatazken aurrean, nola erantzun dezake gizarteak, bai tokian eta bai gatazkatik at dagoen gizarteak ere? Aipatu duzu desobedientzia zibilaren inguruko tailerra egingo duzuela, adibidez desobedientzia zibila martxan jartzen edo nola egikaritu daiteke desobedientzia hori? Adibidez orain, gure gizartean oso ikusgai dago, gizarteak egin dezakeena Palestinako edo Gazako genozidioa salatzeko aurrera eramaten ari diren ekintzak, benetan ikusten ari gara inpaktua izaten ari direla. Bai, BDS mugimenduak proposatzen dituen ekintzen bitartez, protesten bitartez, ikusi ditugu hemen kafen aurkako protestetan, baita Carrefourren aurkako protestetan, baina baita ere Espainiako bueltan gertatu diren protesta eta ekintzetan, eta horrek beretan inpaktua eduki duela.
Eta horrez gain ere, badaude beste ekintza batzuk, hauek agian dira orain urgentziazko momentu honetan aurrera ematen ari direnak, baina Setemek adibidez beste hainbat erakundeekin batera urteak eta urteak daramatza desobedientzia zibileko ekintza bat bultzatzen. Eta hori da eragozpen fiskala. Hau zer da, errenta aitorpena egiteko garaian, gure zergen zati bat edo portzentai bat, zati bat beti doa gastu militarrera. Eta horren aurka protesta egiteko guk proposatzen duguna da gure norberak bere errenta aitorpenean zati bat, zergen zati bat, errenta aitorpenean ez dakit pixkate zaila da, baina horri ateratzea eta ekimen sozial batera bideratzea. Eta hori aldundiari zuzendutako gutun batekin aurkezten da, eta azkenean bada protesta modu bat, desobedientzia zibila ere bada. Baina esan dakoa, hurrengo hilabetetan edukiko dugu tailer bat, hori guztia lantzeko, gainera ikuspegi feminista batetik, horri ere kontuan hartu behar delako, eta orduan jendeak berentan jakin nahi badu jarduerara edo jardueran parte hartzera ematen dut. Gizartearen inplikazioa garrantzitsua izanik ere, badago gatazka horietan ezinbestekoa den beste elementu bat, eta hori finantziazioa da, diruaren inguruan mugitzen delako gizartea. Nor finantzatzen ditu egungo gatazka esanguratsuenak, zein estamentu? Sistema finantzarioak klabea da honetan guztian. Azkenean, armen industriak ezin du inbertitu ez ikerkuntzan, ez da arma horien garatzean dirurik gabe, eta kapital hori nondik dator, bankuetatik. Eta banku nagusiak, gure inguruan ditugunak, BBVA, Santander, horiek dira benetan olako enpresetan inbertitzen ari direnak. Orduan, haien laguntzari gabe, arma horiek ezin dira ekoiztu. Duela 2 urtetatik bereziki oso presente daukagu aipatu duzun Gazako genozidioa, hau da Israel Palestinaren aurka egiten ari dena. Egoera eta errealitatea oso zabala izanik eta oso luze hitz egin genezake honen inguruan, baina pintzelada bat ematearren nola iritsi gara honaino, hau da nolatan ez da nazioarteko komunitatean dauden baliabideak nolatan ez dira martxan jarri momentuotan. Beno, nik uste interes politiko ez gain, interes ekonomikoek ere pisu handia daukatela, ez? Eta hor dauden lobiak, baita sistema finantzieroak, bankuek ere hor pisu handia daukatela. Esan duzu bezala, hori Israelgo estatu sionistaren boterearen zati garrantzitsu bat alor ekonomikoara edatzen da, eta honi eutxiz eta genozidioaren finantziazioaz galdetzerako garaian, nork ahalbidetzen du Palestinan gertatzen ari den genozidio ekonomikoki? Esan bezala, bankuak ari dira sostengatzen, badakigu, badaude datuak, adibidez, esan dakoa, BBVak, Santanderrek, baina Banko Sabadellek, Kutxabankek, Laboral Kutxak, armen industrian inbertitzen dutela. Eta hain zuzen ere, gaur egun Gazako genozidioan erabiltzen ari diren armak ekoizten dituzten enpresetan inbertitzen dutela. Eta egiten dute kredituen bitartez, prestamoen bitartez, bonuen bitartez, orduan enpresa hauek, benetan ezin dute bere ekoizpen aurrera eraman bankuen laguntzari gabe. Eta gurera ekarriz, Euskal Gizartean badago eztabaida bat, Euskal enpresen inplikazioari dagokiona. Zer nolakoa da inplikazioari, zer aipatu duzu Kutxabank edo Laboral Kutxa bezalako bankuek egiten dituzten inbertsioak, baina badaude beste konpainia batzuk, beste babes edo finantzaketa bat ematen dutenak, ez dakit armak saldu, azpiegiturak eraiki edo beste zentzu askotan. Oso ezaguna da, KAFek azkenean Israelen azpiegituran interesak edo badaukala sartuta dagoela, murgilduta dagoela, asentamenduen azpiegiturari dela ahalbidetzen, baina hor badaude ere Sidenor materialen bitartez, armak egiteko materialen bitartez, eta orduan Euskal enpresak badaude oso, enpresa handi asko badaude oso sartuta. Zuen lanaren zati garrantzitsu bat, aipatu duzu bezala, Latinoamerikan kokatzen da, bertan ere badaude armakin edo indarkeriarekin lotutako hainbat eta hainbat gatazka.
Herrialde horietako bat bada El Salvador, eta bertan badaukazuten momentu honetan okerrez bani badago, lan zuenaketako bat bertan dago. Nolakoa da egun ezagun ez duen jendearentzat herrialde horretan giza eskubideen egoera? Gero eta okerragoa, egia esan. Nik uste gehienok ezagutzen edo gogoratzen ditugula duela urte bat, 2 urte ikusi genituen irudi horiek El Salvadorreko gartzelakoak, baina eta hor maretako talde kriminaletako pertsona asko atxilotu zituzten, baina ez bakarrik haiek, giza eskubideen aldeko defendatzaile asko eta asko ari dira espetxeratzen, kriminalizatzen, eta gero eta okerrago da egoera. El Salvadorgo gizartean giza eskubideen alde egitea gero eta zailagoa da gaur egun, baina segurtasunaren aitzakia horrekin pertsonen kriminalizazioa gero eta handiagoa da. Gainera, duela pare bat hilabete, ekainean, Nayib Bukelek lege berri bat onartu zuen, eta lege horren arabera, kanpoko dirua jasotzen duten gizarte zibileko erakunde askok zerga bat ordaindu beharko dute, 130%ko zerga, diru hori jasotzen dutenean. Eta honen ondorioa azkenean da gizarte zibila desagertaraztea. Orduan, hori da azkenean gobernuaren helburua. Eta giza eskubideen alde egiten dutenek oso zail daukate eta asko atzerriratu egin behar izan dira. El Salvadorez gain badituzu aipatu duzu Mexiko, Chiapas konkretuki, Ekuadorren, Guatemalan, Kolonbian baduzu azpiegitura eta egitekoa. Herrialde guzti horietan badago ekimen bat martxan jarrita duzuena, Elkartasun auzolandegiaren izenpean. Konta iguzu zertan datzan ekimen hori eta zeintzuk har dezaketen parte bertan? Markadak daramatzagu ekimena aurrera eramaten eta bertan Euskal Herritarrak 21 urte baino gehiagoko pertsonak uste dut izan behar direla, guk Latinoamerikan daukagun proiekturen batera bidaiatu dezakete. Eta helburua ez da bertara laguntzera joatea baizik, eta benetan ikastera, bertako prozesuen berri izatera, eta azkenean prozesu hauetan parte hartzea benetan eraldatzailea da pertsonentzat. Beste kosmobisio batzuk ezagutzen dituzte, beste komunitate batzuk, beste egiteko modu batzuk, eta orduan benetan edozen joan daiteke hemendik, hilabete inguru egoten dira proiektu batean ezagutzen eta ikasten, eta hori da berez ekimena. Beste martxan dituzen beste proiektuak, beti martxan daudenak, baina etorkizunari begira, zeintzuk dira setemetik datozen hilabeteotan aurrera emango dituzuen proiektu edo ekintzak? Datozen hilabetetan beste hainbat txosten argitaratuko ditugu, banka armatuaren inguruan, nola banka armatuak armen industria finantzatzen duen, horren ingurukoak, eta baita horren ordez banka etikoa sustatzeko, ez hau oso garrantzitsua delako ere. Bestela geratu daitezke pixkat blokeatuta edo, eta zer egin dezakegu. Bueno, existitzen dira alternatibak, banka etikoa da bat, eta horren aldeko apustua ere egingo dugu, eta horren berri emango dugu. Beste hainbat jarduera egingo ditugu honen inguruan, eta hori esango nuke, jendeak ere jakiteko gure webgunean sartu daitezke, setem.org/euskadi, hori da gure webgunean, edo factoriadevalores.eus webgunean ere jarduerak ikusi ditzakete. Bertan ikusi ditzakete egitarauak, eta aipatuzun gauza guzti horietan gizarteari irikita daude eta parte hartu dezakete, ezta? Bai, hala da, bai. Eta doakoak dira. Eta doakoak eta parte hartzeko aukera dago. Oso informazio hau zabalduta, gaurkan hemen utziko dugu elkarrizketa, Maider Arnaiz, mila esker Amaikara etortzeagatik. Zuei. Mila esker. Gaurkoan, Olaia Intziarteren Rita abestiarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ez bero. Mila esker zuen eretagatik, ondo izan eta bihar arte.